PNVk azken hamarkadatan bultzatutako politika neoliberalak ondorio larriak izan dituzte gurean. Alde batetik, zerbitzu publikoen gainbehera bat ekarri dute, eta bestetik, zerbitzu publiko horietan lan egiten duten langileen lan baldintzak kaskartu egin dituzte. Egoera guztionen aurrean langileok argi daukagu zer egin behar den. Zerbitzu publikoen inguruko politikak aldatu egin behar dira, eta horretarako neurri konkretu batzuk hartu behar dira. Adibidez, privatizazioarekin amaitu, behin-behinekotasunaren amaitu, kalitatezkoak diren zerbitzu batzuk bermatu, edo erosalmena bermatu ere. Udazkenean egin genituen grebak oso eraginkorrak izan ziren. PNV bere posizioetatik mugiarazi genituelako. Ez gu nahi beste, baina mugitu egin genituen. Eta argi erakutsi digu zein dan bidea. Zerbitzu publikoen inguruko politikak aldatzeko borrokan jarraitzearena. Eta borrokan zertarako. Borrokan lortzeko zerbitzu publiko indartsu batzuk, borrokan jarraitu langile publiko ezartzen zaizkigun lan baldintzak berton adostuak izateko inon inposeketarik gabe, eta hori guztia aurrera eramateko erakundeetan agintzen dutenen borondatea aldatzeko.